Arkauz, zure etxea da. Goiena bai esan, bai, aha, eskoitzan, jaixak, noiz? Ah, San Pedroak, aha, bale, eskerrik asko, Bai, venga, agur, bai. Goiena bai esan, goiena bai esan, goiena bai esan, bai. Elgetako Felixa nagusia, bale? Noiz? Bale, eskerrik asko, bai, zeue, agur guapo. Goiena bai esan, bai. Aramaixon, San Martinak, bai, noiz? Bai? Ai, ama, hau ezin jaun hartu ez dauka denboraik, ez dauka denboraik. Ai, ama, ai. Bueno, iritsi gai eskoitzara, San Pedroak hasi berri dauz, txupinazua oin botako haue, ni arutzan oia. Udalbatza garrixan partez, disfruta baldo zuen beste, eta gora San Pedroak. Dagoeneko hasi ditugu Baiara mailako festa guztiak. Gaur eskoitzan gaituzu hemen San Pedrotan, baina Bixar eta Etzi, Elgetan eta Aramaixon egongo gea. Momentuz, zeintzu dia Baiara mailan dauzen jairik onenak? Eskoriatakoak! Eta ze jairi eskoitzan? San Pedroa! Y en mi casa, mi mujer en el barrio me mira mal. La pasma siempre igual. En el trabajo, mi hija me chilla. Y en mi casa, mi mujer en el barrio me mira mal. La pasma siempre igual. Estoy harto, lo que yo quiero es ser torero. Yo quiero ser torero, torero, yo quiero ser torero. Mucho dinero para gastarlo como yo quiero. Yo quiero ser torero, torero, yo quiero ser torero. Mucho dinero para gastar
temporadia ondo doi, ala, zela ikusten duzu aurte? Beti bezala. Beti bezala. Zuzara eskoitzako temporadako kapitaina, ero nagusisa, ez, urtero moruan? Urtero moduen. Bai, kapitaina edo hori. Aurten badukotzu berrikuntzaren bat, ez? Abesti berrin bat ero sartu duzue. Bai, joko dugu hor goian, eta bueno, a ber, plazan zara irtengo dan. Zentsaiotan da ondo urten da abesti berri xala? Bai, oso ondo irten da. Barrisa oso politxa da, bai, oso gustora. Bi daude, importantienak, Eskoitzako eta Donostikoa. Eta Eskoitzako jarraitzen da bere honetan. Bueno, ja urtia diena zela etorri, baina aurten ikus dut, dana desberdina, osea, dana desberdina ikus dut. Baina guzteta jat, eta gainera emozinu ez nau. Tanborradako ardibaltzala? Bai. Zela mamentano batalioian kamiseta txuritxakin da zu ardibaltzakin etorri zaren? Ardibaltzala zelako? Ardibaltza eta admitiru izabe aurten Eskoitzako San Pedrotan kamiseta baltzakin dana zurixakin etorri txala? Bai, admitu bizti, bai. Zeizen da hori, behin bezala tanborradan urten da entero bezala egin ala? Horretxa gaitxi, bai, horregaitxi. Eta ze moduz fan da faixa eta urtengo tanborradian hasieria eta zela izen da? Oso ondo. Eta zu zein zen zara, ensaio danetara etorri danekua, ala... Bitxara bakarrik. Bai. Horregatik etorri zara zu ardibeltzana gaur jantzitza, ez zailako oso ondo entera ensaio danetan, ez? Horregaitxi. Aurten Eskoriatzako San Pedroak. Oso ondo. Oso ondo, edarto zoi ez ezuik hemen Eskoitzako San Pedroi hasiera muten tanborradia eta jarritxa aurtengo karrozan, Bai. Eta aurtengo karrozia zeren inguruan ero pentsatu duzu eitxia? Leinuen buruz. Una jarritxa hemen da, ze moduzu esperientzia karrozan aurten? Primeran, lehenengo aputxan nerviosa, pero baina ondo. Urduri jarri zara, laze da, lehenengo urtia jartezaren hemen karrozan? Bai. Hola jaztena zela, bai. Bueno, baina horreik lehenauko itxurak eta izango die eta ondo. Lobi esan duz. Amona, sekulo ez dituko lan jantzitza, Eta, kala, sekulo lan jantzitza, lehen gordiz. Eta zu itzen zara pentsatu duzunetako bat aurtengo karrozia, ala? Horrek. Horrek die maestro, horrek. Horrek bestaldean da zena pentsatu dago. Guzarra eta gu abnea harrapa dago. Eta datorren urtean barriro parte hartzeko asmoakin, ala? Figa, torroti, besteko zabat, torroti, Aurrekaldian esan duzkue zuen karrozako lagunek zuek pentsatu duzuela urten zeren hain karrozia, ala zui dakitzuela? Bueno, gu baino gehiago ezen da Amuzkako presidenta erose etxen dauenak. Bai, gu gare kooperetan gatozena pizkaba laguntzea gatozenak, baina pentsau, jauen ere aizurrategik eta bueno, horre juntan dauzenak, betik. Zare, urtero parte hartzen duzuen hau karrozan? Ni naiz bigarren urtia itxen dutena. Baina, bueno, errexen alde zozerritea garen, ondo, gustora. Gustora, urrengo urtien barri? Gainera, bai. Ogixa, txampana, txoixo muturra bakarri falta jatzu, San Pedro y hasiera muteko. Hombre, ez dut esplikau bihar nundoko ben txoixo muturra, porque ez da izango oso etikua, ez? Eta ogi hori txen zepaztan dozue, urte batetik bestera urtetan, ala hori ogitzarro itxeko, zenba denpora bierrizteten dozue, ba? Hombre, denporiekin galdu itxenda. Azkenien edadia baketzu ez toia sekula beti hobera. Hori, bueno, zu be ikusiko zu, ondikan gaztia zara zu, baina, bueno, edadia baketzu, hor beti be influiru itxenda. Eta horrekin kutsillo txarrakin ze baten bat amenaztauta dukutzu, ala? Hombre, momentuz ez, asmori pez eta faltari pez, gu hemen gustora gauz, ondo pasetan gabitz eta ez toko binungo arazorik. Oin, tokau ezkero, ikusin bier, ez? Azkenien, bakitu, gauzak ez izaten beti guri izaten dien moruen.
Ja, momentuz gauzak oso ondo dabitz. Zemuz doia urtengo Eskoitzako tanborradia? Ondo, gustora. Asko jo dozu ala, zeze da, lehenengo urtia ala? Ba, lehenengo urtea urteten duena. Bai. Nik lehen jobi herrian ardautik eraten ikusi zaute. Ba, bueno, hori behin bida apur bat animetako gauzia eta hori. Ize da, injarrak hartzeko tanborra ondo joteko ala? Hori da, injarrak hartzeko. Zuek hemen geldizase, asko ez duzue joten, Ba, ontsa bertan ez ebe. Hori zeatira, zu, arrasateko ezarelako eta aurten Eskoitza etorri zarelako tanborra joten ala? Bai, izango da, lehenko aldiza hemen Eskoitza jotela dutela, eta bai Eskoitzan eta bai arrasaten, segula dojo, osake. Zu musikua zarela eta hemen musikei ipitzetuzula, urtero tanborra dan. Ze moduz fandia urten ensaioak eta urtengo tanborra dia? Beti moruen ondo. Eta Eskoitzako herritarrak tanborra ondo joten daue, ondo afinetan daue ala, zela izeten da hori? Bai, oso ondo, beti ondo. Beti ondo, orduen aurreko urtetik ona hobekontzaik ez tozu ikusi? Ba, lengortin bastante flojo ibili gitero, bueno, beto. Urten hobeto dabitza hori ze da, eurixagatik, ala? Bueno, eurixa berdin da. Ai, elegante aurten be bai. Aurreko urtien zuik sortu zauien batalioi barrixa San Perrotako tanborradarako eta urten barriro errepetiruten dozu, ondo fanzan seinale, ez? Bai, ondo fanzan da tragiekin gitxuen, pagau gitxuen, da oin amortizau inbiko urte batzutan behintzat, ez da? Aurreko urtetik ona animau jatzue batalioiera jente gehiago barrixa, ala berdina zai? Igualak, 18 gara eta aurten be bai, 18. Eta zure batalioi Erako inbiau kastina eta bihaitxugu zumoroko mutil guapuak eta hola. Hori izan duzute zure batalioikide bat, datorren urterako abandera dia ez, abanderaua biozuela eta kastina inbiozuela. Bai, bio guapua, simpatikua eta, bueno, kastineko pruebak gogor txamarrak igual izango die, baina saiatuko gara. A ber, apunta gure bozu. Hori da, bota hemendik, oitebetik, Eskoriatzako herritarri datorren urtera abandera humoruen, kastinera aurkezteko mesua. Eskoitzar mutil guapo, gazte eta gurosuen danok etorri kastinera datorren urtien. Ze moduz doia zaurten San Perrotako tanborradia, ondo doia? Sí, gairrin gau, baina oso ondo. Bai, oso. Eta urtero parte hartzen duzu Eskoitzako tanborradia? Urtero, bai. Gaur penia eurixa dala, Bai, da gainera pelukuixen egon gara eta ikusi zelako uliakoin. Zu izezare, peluke isara eta fatezariena gaurko egunerako arreglau. Jarri bienaz, bai. Eta zer uten dozu hor, zedukutzu hor ba? Ura... Karamelua, hau da ardaua izan, baina karameluak eruten gau. Atzo azizian Eskoitzan San Pedroak eta ikusten dozuenek bate baino gehiago. Ahei karagarrixakin aurpegi honekin jaikida gaur, kotxauak. Zuiko lasai egunero? Hola, xe. Baina atzo ze, ondo edan da zelan? Ez, nik ez dute daten, majo. Zuk ez dozu daten? Ez, nik kafia bakarrik ez dute. Baina behilik ezapur batekin eo? Bueno, pixka bat dute, Hemen. Txupito. Txupito ginazten, gero beste bat, eta hola bukatuko gauen. Baina oin, euren txanda da, Umiak eta ondo alaitzeko. Están jugando. Zide pasatzea hobeto. Zer horrek. Zide pasatzea hobeto, gaztiak edo hemen amak? Danok. Bueno, zu Eskoitzara zaela. A ber, Eskoitzara baino guapo dia honek? Honek ez. Ez? Zatar zamarrak. Eskoitzarrak? Bueno, banaka batzu badaz, guapuak. Banaka batzu bestik ez? Banaka batzuk, ez da txarto. Bueno, hemen ikusten ditugu lehen ibilia puskarra botatzen hori da eredua. Hori izan donik, haupetzak eta euskerrak eta hola ikasiko dago honek. Ja, baina, bueno, nea mama pesan da, kanpuan barruan baino beto. Bai, desde luego, hobeto daz kanpuen, bai. Zu apaina etorri, Ulia, Gominia eta eunek bezatan etortzi audio kontrastia. Ni nauk Eskoriatzako, Nun guaza? Ni segurakoa. Zatara nik Eskoitzarlako estilo zoik zaila zala. Hombre, hortako goierritik etorri berdik. Zara
Zuak ego joreteko torri behar da, arrazak naz, bueno, eherkezko guapua gauza, Bai, etzeki ba. Ikusi, alde hau, ikusi erpegi hau, da ikusi hau. Zuk zenbat botok zetara biltzen zuela egoteko? Asko. Nabaritzea. Hombre, Bueno, meiatzeko zaduzu, bale. Edartasuna seguratek ekarri biharra, baina festetarako ona torri bihar. Hombre, segurako bukatutuk eta bain eskoriatza. Oso guapua dia, Mateue eskoitzarra diala, Eskoitzako mutiape horren guapuak izatea. Antzera. Bueno, zer gertau da lehenik entzuotean puskarrak. Zu zinan puskarrak botaten zabilena? Ez. Da zentzu zian? Ez daki. Zue pentsun duzu puskarrak? Zuek ez duzu puskarrak entzun? Ba, hor jendian artean hasi diora burruzta botaten bata dezia eta zue bakitzu puskar, hain puskarran ezatia, behar zera ikela. Bueno, baina ez puskar zikin dia. Hain puskar potolo ba bota, ber. Bueno, eskoitzara gauza asko ikasi bizu, Bueno, festetan zauz, ezta? Bai. Atzo mozkortu zinaten? Ez. Eta gaur mozkortzeko gogu apai? Ez, je. Zutzauz, kaso, apur bat pai. Zelak ez? Festak ez diaba mozkortzeko? Bai, baina ez. Bai, baina ez baina bai. Zelak, a ber, kontau, ez dut ulertzen da. A ber, ba, hundixa bai, baina txikixak ez. Hola. Da zer dindik aurrera mozkortzeko dia? Ba, 18 edo. Zuzen bak, kasue? 10. Ondion kalimotxo bat bi, baina gehiago ez. Ez. Hoi da, oso ondo. Eta zube kalimotxo bat endozu? Ez. Ez que no soy aquí. Etzare mengua, eta zu hemen niri aguantatzen. Bueno, ez ezabitzen hemen hau azabalik horrei behira? Ez dakit. Zetan da bitzoneik? Antzerkia haitzen. Baina honik ez diolakoak, ez di eskoitzarrak, nik usten eskoitzako guapuak honik ziala? Ez dien mamuak. Mamua dia? Izango dien zombixak. Zuk, gozatzen dozu honekin, ala Nik ez, lobby. umiek. Osea que, zuza hoine pluriempleau. Ba, hori da. Jubilazioa kobrau eta bilobaik. Eta lanien. Da zenbat ordu sartzen duzu egunean zuk honekin? Ba, gutxi. Baina gustora. Orduan, bueno, pasiua. Ez da lana. No, hemen, ze parkin daukatzuen montautu horren beste karra iten? Ez, aurten dut hor. Nun urten dozu. Osa, que zu famosi ez orduan? Zu nirito, zu Sálvame Deluxen dalan. Eso ha venido de Sálvame de Luz, ya eso lo ha dejado de un lado. Ahora tiene mucho más. Orduan zein da zuen obixua, zein ja? Hor barruan dau. Hor barruan dau? Bai. Maneko zatarra dia, Ja, baina, bueno, badakitzu. Maitasuna dagoenien. Itxurua, ez? Ja, bai, barrutik oso dotoria da. Bai? Bai. Barrutik ez zu kantontziotan, eo zela? Bueno, ez, barruti, beste leku batetik. Da, kantontziotan? Bai, kantontziotan ba, nahiko ondo, Bai. Bi alabatxo hor parte hartzen bai. Zemoduz urtero parte hartzen dago tanborra da? Ba, eurek oso gustora ibiltzen dira. Orduan, eurek gustora badaz, gurasuek ere gustora gaz. Gurasuak umia baina gustora ez, adurra darixola hemen euren seme alabak tanborra joten ikustian. Bai, eta gero tanborra bukatuta gero eurek badakite eta zela txutxe eta eurendako hori oso porgarri izaten da. Zuek hemen, Hau zukaldari zei irudeten da. Ba, egunero zukaldien gauzo, itxurie badauko, baina bokadiluak datorren urterako. Hori da datorren urterako proposamena, Ja, horten ezileik orduan ba, datorren urterako 10etako txoa. Honei zedi, eskoitzan egongo dien hemendik urte batzutara urtengo dien sukaldarerik onenan taldia edo? Nik usteo baietz, bai, el futuro. Bueno, zuizare eskoitzako tanborradako batalioiko elegantienak, ez? Ba, usteo baietz. Eta nondik lortu duzu zui traje honeik, ala zelan? Ba, gulortu gau frontoiko... Ez que ez daki nola esan. Itxin dotzu eurak, ez guapa jarteko gaurko gunez. Bai. Eta urtero fatezari bataliointan, ala beste batzutan parte hartu duzu baita, tanborrakin, barrilakin biherrian? Bai, ni bai.
Ni bai, hartu dut parte, beste batzuk. Eta zein guztia jatzu gehiago, barrilakin jotia, ala tamborrakin, ala sukaldari? Barrila, bai. Errepetiruko zu datorren urtean baitxa barrilakin, ala beste bat probetiako modu dukotze. Ba, nik ez guztetan jat barrila. Kantzeu bestu zu eitzen, tamborra dia zidanetik bukatu arte tamborra joten ala? Ez. Ez. Batzuetan. Bai ala ez, aberra, ados jarri biko zari. Batzuetan. Bai. Batzuetan. Bai. Batzuetan. Bai. Eta, a ber, zein da hemen batalioan tamborra hobetun joten dagoena da, no? Denok, menos hau. Danok, ez, ni begira gonaz, baina nik uste danok joten dozuela, ondo, baina nik uste zuin lehenengo urtea urtengo aztela, ez? Ez. Zenbagarren urtea da urten parte hartzen dozu? Laugarrena laulan. Bai. Txikitxoetatik handitara. Nire bai. Hau hirugarrena, zuria. Kaulipa hau. Urtero hartzen dozue parte, ez? Bai. Urtero hartzen dozue. Eta beti batalioi berdina osatzen dozue zui taldetxua? Bueno, batzutan. Batzuk desapuntu eta holan etxen dies. Lasai zoia zuk hemen, daukotzun bandera hundisakin. Bai. Bandera da moruan gustora tamborra da? Bai, oso gustora. Eta asko pixatzen dutzu banderiak ala zela? Ez, hau gutxien pixatzen dau. Orduan zuritzi dutzu gutxien pixatzen dauena. Bai. Eta zuk entsaiotan da, entsaio dozu baita parte hartu dozu, ala gaurko egunez bakarrik urtete zara bandera da moru? Ez, entsaiotan danetara joanaz. Eta zuk tamborra biherrian zeitzen dozu entsaiotan? Ba, bandera mogitzu. Honen zengo bazana moruan, egunero banderia mogitzu. Aurrean egon gara gu beste batalioi batekin, zui baina apurtxo bat aurrera budazenakin, eta esan duzku zui zarela batalioi txarrena tamborra dakua eta deabruak emuten dozuela daukotuen tragia baltza dalako. Bai, ala. Eta gezurra. Bai. Eura deabrua. Guri izan duzku zui zarela batalioi txarrena eta deabruak emuten dozuela. Horia gezur bat, biribila. Zui zaile onduen joten dozuen batalioia tamborra da? Bai. Kompetentzi egiten zabitzila hemen guri grabetan, argazkisak ataten da zeu, kotu seme alabaren bat tamborradan parte hartzen? Karo, bai, alabie. Alabie, bai. Zer moduz ikustu duzu alabia? Ondo, dik ondo. Gustua, bera gustora egoten da tamborradan urteteko goguakin? Bai, gustora. Gustora ertetzen, eta ondo, ikusten. Helduko nazela berandu Arkondari Erdilo hartu ninjun zure telefon Ezari otu bini zuizako karreretan, azkenak aile gauza behona, Ez asko kostau jaku marztia sartzia. Zeizen da, horretik ez zuelako entrenau jokua prestatzeko ala? Hau ez. Ixa ez du partizipetan bez. Zeizen da, azken orduko gauza bat, Bai. Eta ze moduz banda, ondo, azkenak geratu zaie, baina ondio joku bat duraz aurret. Ondo pasetako gogu asko, así que hori da importantiena. Urren, datorren urterako ja apurtxo bat gehiago preparauko zuen jokuak inaurretik. Bai. Entrena binbiko gare. Ondo, eta golpeik ero hartu dozu ez, ikusi da honi pare bat alden zero lurrera jauzu zariela be, bai, Ni ez naz jauzi, baina bai taldekiria bai, aber ondo gazen eta jarraitzeko eta remonta binbiko gau. Ulu batean, baina zabitzie parte hartzen eskoitzako lehenengo bandera jokuan, Ez. Eta zegatik ez tozu parte hartu behar, ez zari animetan parte hartzen? Lotzia herri guztiak aurrien, Lotziagatik ez ari hartu? Claro. Zer guz ikusin jezu lehenengo jokua egiten txakukan? Animauta. Gustora. Horren urterako zartu jatzu bestiak ikustea goguak apuntetako, Bai. Eta datorren urterako taldetxo bat sortuko zu eta animauko. Kuadri animetan dan, eta Solo moduen maitatu ginen Da probatu gendun ez dizen Mosturrek sartunde Solo moduen jarri ginen Da gozatzen eldu zango izan
zein dago, tranpasko hemen eskoitarrak urak arterakoan? Asko, pilo bat. Zutu niren azarrekuko bat bota jozula oso zori. Ez que ez da justua batzu botatia eta beste batzuk ez. Hemen justizia denondako. Duen, azarrez haze, No. Zatik zaitezu eskoletzako herritarrak jogu honetan. Ondo. Eka gehiago onbidagoen jolastu urretik, ala honekin Ja, bueno, azteko ondo da. Horrengo urtean gehiago eta hobeto. Proba hau gogorra da bilizeten, Bueno, gogorra, ez da bai, apurua diferentia, eta bueno, ura, eta bueno, bagitu. Epoko honetan... Baina, ondo preparatu eta terretzare, kasko eta guzti. Ba, bueno, bieda, jauzi eskero... Ba, mentzau, zelako aberixea izaike, bueno, sin más. Eta proba hau ondo preparatu dozu, aurretik egin jozu ekintzaren bat, ero entrenau dozu, Bueno, aurreko probetan eta bastante ondo ibili gara, azken nengo irabazin dut, eta bueno, hor gabiz, neuke ez. Lili. Ba, Xake auguran, zabit, nik ez dakite zure taldeko asko lagunketatezun ero, ez? Keba, ez pentsau, nik guro titxia, baina, bueno, kuadriegoa prest da zitxego, eta bueno, nik guro eta horrei iztia. Eta zeinek irabaziko da bela uste duzu? Guk irabaziko, seguro. Seguro, ez dakit ba, nik hemen nankazkoa azkeneko probalenak izena eta hau pakatzi guro! Jarriko gara, da gozatzen goiza helduko da. Bueno, San Pedroa bukatu dira, baina, klaro, ondion beste biha ditut itxeko. Ez dakit itxiko nazen, Gero arte ba! Kostata! Baina ikusten dozuenez, igo galgetaraino, eta gaurkoan lehenengo festen egun handi hontan, igo ez, jeitxingo dia kuadrilla danak, baina ez ala nola, disfrazauta bazik, ustet azidiala jamugitzen, Gero arte ba! Jai edo jaizeremo zeuek Mikel Migura da, jaizetan. Orduan, beste barik, badakizue oitxurit. Gora egunaita! Bueno, Mikel, alkate berriza zuza? Bai, bueno. Nauzizak itzen dugu bosketa kontuak, zurekin zela ina, zela ertzen zazu alkate? Eskolan galdetu zuen nahi zeban, eta batzu jaso ginen eskua, eta gero sosketa ingo zen eta neri. Bueno, a ver, zu oin, iruzpala egunean elgetako agintia aukatzu. Zuk legiak, multak, dana kontrolatzen dozu. Legen bat pentsau dozu? Hola, pentsau, kao. Zu elgetan biziza? Bai. Zure gurasoak elgetan bizizia? Bai. Kao, zu dakazuleak bat jartzia nun zure gurasoak behartzen dituzun 50 euroko pagi emutea? Zuetik ez? Taki. Bueno, alkatiak zeiten dau festa batutan. Moskontzia badauka? Kao, zuk imagin bat, lortu biako zu. Zein gozu festatan agar kontau? Lagunekin jolastu eta ondo pasau. Piense que la vida es desigual, tiene que saber que no es así, que la vida es una hermosura, hay que vivirla. Zer
gabiltzamen? Ondo. Gustora? Bai. Bueno, hasi berri dia. Ja, elgetako jaixak. Bai. Zu elgeta arraza? Ez. Non guaza? Eibarko baino honetortzen izazko nire amamengoa da. Orduan zuk trampa egin dozu. Eta Eibarreko jaixa baino bi adi elgetakoak? Bueno. Ara behitu, ara. Bitxek ondo. Baina nun pasatzen zuzuko beto? Dakit. Hemen lagunak eta dituzu eta danetik, ezta? Bai. Bueno, baina hau zela da, plazan ibile biharrian dantzan hemen? Bai. Bueno, bai. Oia tu. Ikuste, jaiua zailela dantzan, Bai. Zein ja honena dantzai, zein da dantzaiko honena? Bueno, lasai, Juligan, lasai. Ikustea, zailela elgetako deabruak, Baina deabruak eta bakarrik deabruak eukibako dago onduan. Dibujua ikusin bia jot. Bai, ikuste jok, zuek lasai. Los dibujos. Baina nahi kontua da, ber. Horren beste mutilde, ez dagatzu hola neska kuadrilla bat elgetako. Bai, oso guapa gainera, han, bolatokin, han. Osea, que zu bauketzu ja bat homo fitxaute. Hombre. Tiene que saber que no es así, que a mal tiempo buena cara. Todo cambia. Ay, no hay que llorar, que la vida es un carnaval. Es más bello vivir. Hemos dantzan. Oso ondo. Gustora. Baina zeitzen dabe bakero batzuk hemen elgetan. Bakeruak edozein tokitzera, bilbotarren bezala etortzen dira. Bai. Baina zu ezaile bertakoak edo etorriakoak? Bertakoak. No, ondo, Oso ondo. Taldia behitzu zelako politxak arromatuak. Honek ez da begera prakatzeko problema egin Honek ez. Zeia etara eta dako bia txartela ia. Zuek bila otako txartela ordainu. Dana. Urte guztirako. Jimi Hendrix, Torre, Jimmy, Torre. Bintzat ez dautu, nau. Hombre! Ez tan zaila. Hori da. Julia, gitarria, figura honek. Bi baino txikisa osan, baina, bueno. Bai. Agineko, que se no ziren orduan. Hau da John Lennon. Bai. Eta zein da Yoko Ono zeu? Bera. Osa, que John Lennon eta Yoko Ono, Yoko Ono da. Yoko Ono. Mau zabiltza. Bueno, gutxitxo erregauta, aukeran. Bai. Izen erregatzen. Ez. Plantauta etxizatxu. Plantauta etxizatxu. Mujer florero. Bueno. Eta hau? Hau, momorro moduan. Bueno, moxorrotxu, Bai da. Mozorroak hemen, legetan, Txikinak, dejate zu, Bedarra. Bedarra. Ay, no hay que llorar, que la vida es un carnaval y las penas se van cantando. Oye, ma. Hau geldi. Bueno, ikusten da zuen ez, legeta baino, kotxian etorri bagabe, Aztuan jarraitzeko asmoa daukagu edalakon bat. Baina ni paino beto, karreran ibililerak ikusiko ditugu, ezta? Eurak inau eta ondo. Zintzu zaiaztu, ikusi otor makillak inemunda emun, zintzu zaiaztu? Danetik. Biankakua laukuak. Bueno, zera ditza zure aztua? Periko. Eta periko ondo portau da? Bai. Deskanto emungo eta zu azte pare bat Hombre, bai.
Bueno, ikusi batzuk jauzin diala, beste batzuk rekorrido ez dabila oso ondo bete, zela batzuk izan dia batzuk da, zu dominio dozu edo ja amaestrauta dago. Amaestrauta dago. Zu ja esan zezu, amendik fan, amendik... Bueno, handra gutxi ikusi etnik azto karreran, eh? Handra gitxi? Bueno, aztuak kantrak izango ziren, eh? Ke ba. Baten batzu pai. Eta zeuek zela zaile animatzen aztotxo bat hartu eta buelta txaten mutea? Aztuak ingo? Ez gara gaztiak, eh? Eta? Eta, otako pizkaten trena guen jazaz. Aztuak ina. Ja, ba, jende nauzisa gubitea denbora libreak izau entrenatzeko, eh? Aztuak inibiliko arazko. Ikusti, gu baino gaztiagoak aztua ezin zeuen jarre ekarri eta gurekin gu, ridikulu haiten ez goiaz, eh? Eta zein da menua, zera? Zaldia, txorixua, da ardauak, de todo. Zuek iztezu eukere galtzen ondo pasatzeko? Aprotxo dira da, eh? Ni pentseatu dauze da, ajia pasatzeko? Ajia pasatzeko dezenti euko ajia, eh? Aspirinakin bakarrik ez da osatuko dugu, eh? Beste zeu zoiakoa. Claro, eta hoi zui bakoetu ideia txarrak. Atzo festan, eta gaur erdimozkor, aztokarrerin bihar. Ikusi baina, jinetia gaztua baino goto ibili dira, geixena gainean. Geixena gainean. Zeintzuk geixenak, aztua edo jinetia? Aztua pixkat, aztua dute ibili dira gaur. Hola gustatzen jandei peluke isatik etorri eta jaixetara zuzenian oso ondo. Jatea etorri? Ligatzea ez? Ba, danera. Zuik iztezu daukere galtzen? Ez, danera kokara ez. Ba, ikusi zuen ja fitxado zuen baten bat? Ez, unikan gorkabiak egan da gareta. Oza, que zuik gau bera hartzitxongo zuen. Pues etorri zaie jantzitxa guapa aztuak inibiltzeko. Bai. Eta aztua? Etxian, ja. Ja? Bai, eroan dugu etxera, ja. Bai, nik usi otor karreria da ez dut emakumezko ikusi. Baina guk... Gainian gutxien ez, eh? Zion hau itzen dut, gu tramiteak itzen Eta urrengo urtego tramitietarako ez dakit, igual komenigarri izango zen, ez dakit, makilak inibili biharrian, azan eixo batekin inibiltzia. Bale, kontutan eguiko. Zait, eh? Bai, hori gauza notak hartzia da. Gero, nik bota proposamena, baina igual, eta aztuak zineko tixegatxik aldatzen baitugu? Nahi da zutera hori. Impuestoak igotzen itxuzte. Igual, makila jarri biharrian, azan eixaba jarten botzeun muturria? Ba, igual, azertu izango zen, eh? Eta nire bigarren proposamena da, aztua jarri biharrian zineko tixek jartzen baitugu? Hombre, ba ez. Beste proposamen badaukat. Bi hankako astua behian da lau hankako astua goizan. Hoi da zazoia mendigo izale batzuk hemen, eh? Bai, baina kaina eta pika eta, bueno, lasai. Baina, etorri zaien menditik festetara, eo mendira joan zaie? Oan gara mendira eta horre etorri gara, eta gero hartuko dugu arroza, da paella, da ondo, dana. Hoi da, 21. mendeko mendigo izalik egiten da, eh? Ez dakit, badiru baietz. Bueno, bazan garaia, hola, estilo dun beste bat ikusteko, eh? Bai, ez da. Ba, konjuntote gatoz, eh? Bueno, neko ondo, bai, ondo. Betaurrekoen kontu egizeati da, ahiagatik... Euskizatxik. Zuketan ez tozu, eh? Eta ba, ontxe goin bezaldia. Osa, que esateztezu ardo tanta peran barek hau jantzizula? Bai. Neko non jagero. Bai, zeinekin? Zeinekin, bagarrik, gaur bagarrik. Bai, presentatu. No sé. Nengoenetara hemen bi umetxo batera Oso hartu dute titia Ozen bota puzkerra Zukaldai ez zupardela Garbitu kaka pastela Sudurra bezain gorria Ez jartzeko ipurdia Hau lore Eta hau
epa. Hane betxapeit, etortzea ondo etxian, eh? Bai, nik ez dago bazarri. Bueno, eta igual pixu batian gaizki alako edipare bat. Pixuan? Bai, ez gabitzen, ondo pixuetan gutxi baina. Bueno, zerbait jenetxeko azmuakin? Ez ikuste etorri da. Bueno, baina, hola, ez dakit, zerbait, gauz batzuk, hiri batzuk, zerbait. Ez etxin gauz, nahi Zuma kazu etxia gutxi gara, hola, bota. Zua etxeko princesa zu, kanimalizia gutxi. Kanimalizia ikutu behar? Arrazo daukatu, ez? Gizonan kontua dia, bat beak itxeko. Zaudozu txalen bat, eo, pitxagozu behien bat. Ez, hemen osokuak eta garla bat. Kompetenzia ikusten? Kompetenzia ez, pizka, osokuak zera, eta gutxo. Eta hemen ganaua ikusi eztian gero, tabernetan emitzen dian antrak eta ze muzko ganaua da melgetan? Hemen ganeko moruen klasearen eta guak. Baina ninauke asko ikusten jo zona baita. Hemengo emakumiet igual, hemengo iditxe baino, adarra, autisa aukitxeko eta tak. Hor radar kontuen denoi esartzera hor itxien espea antogitxean agertzen da erosaren duteta. Bai? Eta paga autarako kontuak. Arno, bai, aban, behitu, sokeiak egoruta morduaz, meitek. A ber, zu bilizela ja errixan da, ikusi zula apur bat. Lauanketako ganauaz gainea, ze muzko ganaua da huelketan? Eno ba asko urten amendik, horrek bizka salbak edazak eta ametxe formal nago. Bai, eta zera zailago kontolatzen, bi ala bi emakutan. Bi emakutan, sin duda. Bai. Hone egon ostxea digo zuen dik jo, andarzko ez dago de hor, kasi doia. Ez dela hostia. Ja, bueno, baina, joe, eta gine, bi emakume gainea, nire konbentzik izaitu eper baitu eta gine. Segun zu orduan, ez? Segun zu orduan bi emakume igual, bi baino, ez? Opa! Eta gizonen kontuan be, maila bera da? Gizonen be onak. Bai, horren nadia. Elgetarra zaie? Ez, gu bergatu. Azkon zaie elgetara ganago ikusten? Ez, gizonek ikustera. Zaten hauen ni! Zaten, gilautu jozu zerbait? Oina marrakatu du. Marrakua, Marianito batekin, Gero kuak. Ja, baina, a ber, nik galdea baka. Bergarakoak senyorita audixa zaie. Gau, senyorita batzuk hemen elgetako pinunen ikan, zela modatuko. Hau para politxera, Baina bergarako berri izango, senyorita gisa zaie hemen mendipuntan ikan. Ez. Senyoritik ibinbia da, gehian dagoixen da ni. Bai. Jaxak. Ez nahi zurten egun batean bez. Bai. Ez da inoiz Gara, menguak, Tungo zaie. Ibartxarrak. Eta Ibarretiko netorri bihar jaitxita, Etorri bez, perixea ikusi da formal. Zetor, eza, ganaua ikustea, ganio meixak ikustea. Ganaua ikustea, bianketako ganaua ikustela. Da? Bueno, zeo zer badao. Kastiñetiko bai? Ba, zeo zer. Ja, baina, amengo ganauak igual ez dut darra jarriko eta gero zu... Tot uste. Koma ezu, eta hori dia hola, baton bat hola, ez dakit, kortean jartzeko eta tiurak. Bueno, aldana. Bizarra moztu biako, Ba, hori bai. Eta, traji, epe... Vale, Oye, zer ozio kontaba, Ze pastel. Euskal pastela. Da gero, lagunekin da partekatzeko? A ber, ondo portatzen baina. Ez bezau, ze ikusten bozu hor da bitze bestiape, Bai ba. Hor da bitze bestiape, Erosi hau edanak, Bai ba. Dano, bai. Bueno, gero dantzaldi xan deharreko apur bat, Dantzaldi xa dago, ala. Jai batzuk dantzaldi bare? Ziko idarik ere, ez. Gu pasteletara etorri gara eta jazta. Zu ze piko dozu, kontau, erakutzi hola. Esparrauen naparruakoak. Baina naparroko diestia honek Txina edo Perukoak izan. Eta hemen, gerozkia eta parte, eta ganaua behiten. Eta elgena
Benetan zera bobia, lau edo biankatako ganaua. Kike Mora! Bikua egongo da, bikua. Bai. Zupitxo dira batean bat? Ondiok ez da moda abian pitzatzen die, egunez ez da pitzatzen. Bueno, ikusi zuen bezala, Felixari biga, emon hor jan, jendiak initzein, dandanetik elgetarakin batera, baina elgeta utzi, eta hurrengo herrira familiau. Gero arte ba! Bueno, eta ozten itxika ja, ikusten zuen moduan, ara maixora, eta hemen San Martin festaz, gozatzeko asmuakin gatoz. Ziur askilea igongo diatanak dantzan, gupe, harutzako jatz. Gero arte! Ez dakipanik aramaixoarrak oso finak dian. Zeuren festak ospatzeko, neskak herrixen utzi eta eurak, amen, tiro al platuan dabitz, zaratak atara eta atara. Galdetuko huea, bizitzan be, holako tiruak botatzen dituen, edo fogeu badan nagusi. Zer muzabiltzen hemen mutilak? Oso ondo, igual dionakin, ondo. Nik ustetina da igual neska falta, andra falta? Hori de botatzen da faltan gupe, bai. Ez di animatzen? Banaka etortzen dira, baina entrenatzen da. Baina... Hemen jendiak susto bitxen da, Sustau ez, guztau inore sustatzen, Zuzorako eskopetatzar batzukin, da tiruak, eta... Bueno. Oso erromantiku ez da? Segun, zelan behiratzen zuzunut. Segun, claro. Bizitzian betiruak gora botatzen zu, ja ziga ja fogeuak. Ja fogeuak gehiago. Fogeuak gehiago. Bueno, kasaixak ez da gitxoso esnezalia dian, baina ez nepot ekarri haue, baina hau trampa da, hau dopina ez da ba. Coca-Cola da bakarrik. Ba, Coca-Colako zitxura rarua daka hemen, Ba, norko hori da hango itxurriko gura. Fakzuekin bota jenatzen. Bai. Bloken botella dora. Ondo. Baita hau ez da dopin? Zerak ez, baina honek gero tiro al platuan da biltzeko eta zerbezia biharrezko dauke? Bai, eske bota horretik txixak mida. Da horretik beraten da zerbezia. Bueno, basan garaia hemen emakuma bat ikusteko, Bai. Hau zeati da, hola, emakumek ez diala etortzen. Ez da gixelako zer dagoen hemen? Bai, badakit. Bai, binezat, emakumiak zeatik ez etortzen orokorrian. Telenovelia dagoen? Igual bai, Sálvame edo. Eta zuk ez dut ikusten Sálvame? Ez. Baina bera botatzen dago, Zupo botatzen duzu? Bai, batxutan bai. Nik uste hori botatian kontua da gizon kontua zala? Keba. Orduan, zuk ulertzen duzula eskopeten inguruan da. Zenbat gizonezko kero botatzen daue hor, nun batzen de fogeo? Ya te digo. Zake fogeo asko dau bizitzan. Hombre, bastante. Bueno, hau deskantzu denboria da? Ez, berberaz ez. Bai, deskantzu denboria. Claro, eta nik ikuste zaitu etor, eskopetekin gora eta bera, eta gero hamen alkoholemia kontuik. Barruen ure da, hau. Bai, eta noiztik daka urak bitza? Unepa, kurtetako itxurriku, bai. Pokerra, musa, karta jokuak modan dauz. Eta hemen aramaixon, musa edo pokerrian ibili biharrean brizkari biltzen dira emakumiak. Ea nekin ausartzen dan bateon bat aurkitzeetan. J'aurais bien voulu pour passer le temps te serrer dans mes bras amicalement, mais le temps qui passe n'est pas... Jokaetan dozu arbitro eta guzti, Txoin arbitrue galdetuko txau,
Joku garbixa da? Bai. Bai, dana ondo, tarjeta korrerik eta dauzu? Ez. Ondo. Zintzo David. Oin iritsi barri? Helen hanin jot. Osake. Txaketik galdurot. Hene. Baina pentsetan do bisona bardin jala. Baina nirik ez da hombreraik, Hombreraik. Zurik ekora hombrerak. Bueno, baina igual irabaziozun dirutziak inemen briskan beste bat erosteko lain? Bai, hoxe. Zer? Zaitipa. Eta hemen dirua jokatuko zu ez? Gaiz, asko. Zenbat, 2.000 euro, 3.000? 5 zentimo joku bakotxak. Parrange, parra. Da bestelan, ez ebez. J'aurais bien voulu réagir virilement, me jeter sur toi, t'arracher tous tes vêtements. J'ai su rester digne, ou alors un peu niais. J'en bouffe encore ma casquette et j'ai du mal à digérer. Hile hontan, jaixetan dirua gaztau bihar, da gaina txaketiak aldu eta beste bat erosi bihar? Hori da ona. Bueno, soy ese Hemen ikustet nik aldara askotak izan gutxi. Ez aldia brizkaronak? Bai, konta uste, gizonak musa eta andrak brizkia. Bai. Da, zeina divertidoa. Aguitako hau. Hemen estrategiak eta ez? Zein da estrategia oin? Ez que estrategia, hemen zebixok da jokaketia da, Zerak enbereketa dituk ez dakatzuelako goik, baina... Eta gero ikuste zainen telebizioan guapa? Vale. Oin esango estazu, ole irte ezaela zu hortura? Ole irte eza zu hortura egunero? Bai, urtu ederra dago gaina. J'aurais bien voulu être un de ces gars qui ne craint ni la pluie, ni la nuit, ni le froid. Au monde carré, qui ne pleure jamais. Qui s'en va sans regret. Qui s'en va sans regret. Qui s'en va sans regret. Aramesoko jaixetan nauzixenek ahia pasatzen nahikoa lan daukin bitxartian, umiak, eta ezain umiak, jolazten emuteu eguna! Nahi, zunto behinat! Dopamina! Adrenalina! Tristura sendatzeko aspirina! Zientziak dio hori, egin irri! Zemuz joan da gauzia? Oso ondo, gustora. Nelengo paldiz, eta oso ondo. Uste zuzela kubli egin irten zan da? Bueno, eta gaina telebista txoitzen, ja bez. Hombre, baina hortako gauz, ez? Bai. Zuizen da notizia, zuizen heldua anima usana? Bueno, inbirixien hauken, eta toko jate txoitzi umie gaitxik, eta bueno, azkenien anima binaz. Bueno, minetzen horren bezetxon bihar, ez? Bai, asko etxon dut. Gainera zuek... Zer begaldu dugu eta? Guzain eta zuek egin jozuelena, osake... Ja, baina guk lanian gauzelako, igandia da. Lanian gauz, kotxauaku. Baina kobra unbiozue, eta guk ez. Guraso arduratxu batzuk euren zemiei behira, Hemen bat. Zer muzea gauzia? Ondo. Eta hausartzen hor, saltoi? Pisu larra igual. Ke ba, ni montaunaz, eta ni aguantatzen banau. Ba, zu... Ni... Zer? Pilotatxo bat, unibertsoan, eguzkiaren bueltan jira diran. Bizi-bizia, gure ama lurra airea, sua eta ura. Uste gabez misterioso Paris, betea dago mundua. Guazen aurkiditzagun zientziaren sekretua. Guazen bai, txoin. Hau, bazta guazen flaute. Zezabitzamen? Jola ziren, saltoka. Aztuen eken, ez? Antzerako zehose. Zibeo que zuen peligrua bai. Zema zabitzemen godata bera saltuan? Asko. Keixei. Neskak sustoitzu zue edo ez da neskak eo? Hor, batoz. Kotxau bakirak. Zein gotze zue?
Eitzen da nikola. Neska aparta. Kable, alambre, mari, kalambre, zirti, tazarta. Neska aparta. Kable, alambre, mari, kalambre, zirti, tazarta. Baina ikusi zezan, oene! Zuek montauko zue hor bai. Bestea barrura, venga, anakor. Bueno, ondo pasau, Temos festak, ondo? Nobixia ba daukatzu? Eta zenbat urte daukatzu? Bueno, zaila holan jaixetaz gozatzia, ez? Bai, oso zaila, bai. Danak zuria die? Ez, batabez. Ez da niri bapez. Eta zela, bazuz ez hemen hartzaia? Gutxienez bai. Hoi da lana, bat, bi, bueno, bostekin, Honek ez di niriek eta honek bisopez, baina bueno. Normali, gauian neska korren errai zurbiltzeatzu? Ez, guztu bai, baina ez. Konzentrauta hemen behira, Bai. Zer gertatzea? Derrepetin barrezka? Ez, konzentrauta nau. Eta guetorrak hemen izorratzea? Bueno, izorratzea ez da, baina, bueno. Hor erdibidian. Bai. Bueno, zen buzko espektakulua? Ondo, politia. Ba, ez da egun ikusten gainera, Ez. Iparaldiko naino, kantua. Mazara bai, baina hemen bestelan ez. Bueno, ez tozu detaile galtzen, Ez tozu lagetzer. Mutu gelitu zezu, Detaile hemen hartu biko da, porque ara eskarezkoeten, hemen ikusi bier, por lo menos, ara maixo, por lo menos, lemaino hoetu doie. Bai, ozeke, jaixako beto? Jaixako betu nitako. Bai, zegozerre gaur faieu dau, baina nitako, de momento ondo. Ambiente geixau, kente geixau, eta hola herri arrasta baina ondixo dela. Neutako betzen dut, jaixetan, Jaixetan! Bueno, espentzau hemen eguzkixako gor joten dago, baina eta ikusten zuen bezala, kuadriak azidia euren jolasekin, eta hain ikusiko zue, gaur atzalde jako bideo osua. Bueno, zela da ez jokuak? Onak. Barretxo aukerona. Bai. Zen ez tozula parte hartzen hemen nola, xime. Zoatik ez? Txikitxua gara dago. Txiki ez ze urteatik aurrera? 15 urtetik aurrera. Ezen bakatzo zuek, ba? 14. Urroko urteko jaitxetan bai? Ibiliko zaie? Bai. Preparo bihar, zekustu zu ez tala errexe, koordinazioa bihar da ekilibrioa danetik. Zuik sobrauak. Bai. Urroko urte arduan, zuik irabazeko zue? Bai, dana bai izan dazu? Bai. €1 mongo zazo? Ez. Pero zen muztu azpikia. Oso ondo, momentu. Zilak ez zuik ez tozula parte hartu, ez da uste? Azpitik... Ez dakiz zergaiti, baina ezin izan dugu parte hartu datorren urtean. Osea, ez da artroz izan kontua. Ez. Zatik ez, nola jartzen duen azpitik, bai jartzen duen... Mesedez ona laguntza, Ana, Kristina, artrosis daukagulako, ez dugula parte hartzen eta... Ez, por cierto! Eta ze haukatzu orduan?
Gogo falta? Ez dakit. Orduan, zezatu ez da, azpiki pai dauela, 15 okibedera, baina goitik ez da, orduan? Bueno, aurten ez dakiz zergaiti, baina horrela gertatu da, eta bueno, datorren artean etorriko gara guztiz indartuta eta irabaztera. I got so much things to worry about. Ain't got no time for myself, no time for live my life. Cooking. Nik ez dut oso dulertu zeuen disfraza, Zezai ez zeuek. Peperuak. Bai? Eta zela zabiltze bako ginak initzekiten desinteroekonomiak ina? Panieto kausari eta zuk, eta nuzari. Garatxo bat, hemen ibiltzeian neskak nik ez ditut ikusten oso lakoz eta lako hausekin, ligatzen zaila izango da hemen. Pepeko erregi atzien, ja nahiku, Zuek Aznarrekin eta Juan Carlosekin nahikua? Bai, lagun ona gare, bai. Hauko itxengo, konversazioa. Zela pastila etorri oinguan Aramaixora? Zaukia, reunixue zaukien da zin izen dago etorri, baitzu joku bauta bizi eta lan asko itxen dago, Espainia aurrea atateko, Ja, Espainiak bizik idauteko, aurrea itxeko. Ati dauketen hemen dudia. Gaur gauian emakumeak bakarrik irtetzea? Nola? Gaur gauian emakumeak bakarrik irtetzen die kalera? Bai, gaur bai. Eta gizonezkoak ziren daue? Dana etxean. Etxean zer? Dana etxean, eta gordeta. Gordeta? Eta emakumeak bixen bitxartian zer? Kalian. Kalian zertan? Ziko dabe gizon barik. Ez da bilurrik. Euren artean be? Claro, bueno. Zer? Esperientzia barrexak. Edo zaharra, batek da. But you can't even do it with your own family. Man, there is war in the kitchen. You better watch what you're doing, War in the kitchen. You better stop and think a little, man. There is war in the kitchen. Bueno, Aramaixo bukatu eta urren gorri zondion geldiketa jaku. Ea, behingo bati bukatzea itxugun ja festa guztionik. Gero arte, urren gorri arte hobeto esan da. Arkauz, zure etxea da.